oso esparru ezberdinetako jendik biltzen hasi ginen, gaztetxekuek, adinekuek, elkar ezautzen ez ginenak, batzu leheno garai batenen borrokan ibilitako jende bat zan, beste batzu berri ezien, ez ginen elkar ezautzen. Batiz bat herriko beharrik larriena zutenekin pentsatuta. Ez genuen planteatzen ere, ba, beharra larri zuten horiei zuzeni laguntza bat ematie, o diru laguntzaik edo ogile emateik edo horrelakoik, gehiago zan, ba, herria adieraztie zego eratan gonden, horiei leku eta ematie herrien, ba, ikusi zezan herriek nola zaude, kontzientziet hartu dezan zezan herriek, eta mobilizazio batzun bidez, ba, ea bitarteko hartzu jartze ginen, ba, egoera hori bultimatiko. Elburue da berrerabilpena sustatzie eta praktikan hartzie. Guri ez da beste zenbait karitazo izango aletzeke bezala jendiei ba, zentzu karitatibo baten gauzek emati, baizik eta produktuek etxin azperri dauzkenak modu merke baten nahi duenai, behar duenai, eskaintze jau lokal honetan. Baina importantienen ikustete dendan bertan daukun harremana dela, zergetik dendi posibili handu jo, bat hemen ibiltzien laurogei, laur eta bost bat eguneko etorkine da, eta posibili handu jo emateu behakin harremana eukitzeko eta behak ezagutzeko. Gobernua ero autoritatea borrakatzen. Baina guk beti borrakatuko dugu eta uste dut egun batean lortuko dugula.